Vale. Orain zure beste adar batera joko dugu, amante gitarren adarra. Hau zure gitar, Sebas Amantegi, Sebas Amantegi, Odriozola, Odriozola, zigarrena. Da, beretaz gauza gutxia gondino, segaitik izen da pertsona bat, nik esan da kuadro baten argazki baino ez dutela ezagutu. Nire ama aile, da nire amak 15 urte ukola hil zan, gaixotasun batera egin. Lan hau egiten da inguruen bebai apur bat datu gehiago beriek lotu duaz, da beti izen da jakine, edo beti jakin izegu, euren familizatik eta hola, Durangon tradizio handiz eukin zaban, karlismo hortik zetorrela, da gero gerra hostien, esatutut, lan honen ondorioz batez bezo zer entzun deneukon, behintzat guretzako ikuspegi abertzaletik edo lan betetzen dagoena da, ezala izen entzun izen den beste familiza batzun hemen okerrena, ez dakit. Asko dik egizan ziutut esan, kasagori esan, beti ekin izegoz etzien bere eskopetak han urna baten, eta nire amamak asko miresten zaben edo eukorolako begirune bat, eta hori beti pio goguen. Urte askotan alargun eta beti zelako ondo eta zelan han eguen txeko lekurik importantiena bere argazkize, zuri beltzien. Da gauza gutxi hau askorik bezestakit, bere eta ez dut harakatu larrei bez.